Kaixo eta ongi etorri hiru modulura. Modulo honetan, gizarte eta naturari buruzko informazioa aztertuko dugu. Aurreko moduluan ikusi dugun moduan, enpresaren gizarte erantzunkizunaren inguruan sorturiko ekimen desberdinak azaldu dizkizuegu. Enpresetan balioak ezarri alizateko eta baita gizarte erantzunkizunaren portaera enpresan implementatu alizateko. Baina argi geratu zaigu ikusi ditugun ekimenak kontutan izanda, esartzeaz gain, balio hauek enpresan esartzeaz gain, komunikatzea ere oso garrantzitsua izango dela. Eta kasu honetan beraz, aztertu beharreko gaiak izango liratekeela, enpresetan gizarteari eta naturari buruzko zein informazio eskaini behar den, eta ezinbestekoa izango dela, alor honetan, mundu mailan eredugarri bilakatu den Global Reporting Initiative ekimena aztertzea. Hori guztia kontutan edukita, modulo honen sailkapen egiterakoan erabaki duguna zera izan da. Lehenengo puntu batean, giza eta ingurumenari buruzko informazioari zarrera bat egitea, eta ondoren, Global Reporting Initiative ekimen hori zehaztasunez aztertzea. Puntu batean, bere zorrera eta evoluzioari buruzko informazioa eskainiaz, urrengo puntuan, nola egitu zein den bere egitura eta ze printzipiotan ezartzen den, eta azkenik, zein izango lirateken Global Reporting Initiative honetan aurkezten zaizkigun giza, ingurumen eta ekonomiarekin erlazionatutako adierazleak. Interesgarria irudituko zaizuela espero dugu, eta urrengora arte agurtzen naiz. Eskerrik asko zuen hartagatik.